It should be like an everyday thing that it's a natural, most natural thing is to spend time in nature. Listen to the birds chirping, listen to the wind, feel if you're by seaside or oceanside, walk by the water or any water or a pond or lake, or just be without a phone and in nature. Let the nature do its job and Era bat ados, ikusi berri dugune bidixo honetan, Novak Djokovicek sekule ondan gizonezko tenislarik onenak itxuna dirazpenekin. Naturarekiko edo ingurune naturalekiko kontaktu horrek gure osasun mentala hobetzen dabela dioskuen, froga zientifiko ugari daukegu zelako. Ikerketa zientifiko honetan ikusi izan mogun, 20-30 minutuko naturarekiko kontaktu bat nahiko izango litzake, estres maila jaitsi eta ongizate orokor egoki bat lortzeko, baina egixe da, asterokotasunean, 2 ordutara iristi beharko litzatekela eragin positiboena jasateko osasun orokorrari dagokionean. Eta honako eragin positibo hauek, hein handi baten ondorengo 3 faktore hauek tarteko moten dit. Bat, ingurune naturalek ikusi da, bizitza aktiboagoa bultzatzen laguntzen dabela. 2, ingurumen kutsadura gutxiagoko lekuk izaten dizelako. Eta 3, kutsadura akustiko edo sarata gutxiagoko eremuei buruz berbetan gabizelako. Hortaz, osasun orokor egoki batetaz gozatu edo aldanik eta gehien gerturatzerako orduan, asterokotasunin ingurune natural edo naturarekiko kontaktu hori esartzi ezinbesteko izango da.